Jo, murgildu, Iskander ta Eider, igerian eder, guazen Euskadi Irratitik zuzenean, gauza eder bat egiten denean, omenaldi txiki bat iritsiko denaren itxaropenean. Ea! Iskander esan diguzu, maite duzula natura, bereziki ura, igeri egiten duzu gustura. Esan dituzun guztiak entzun eta ondoren neri, iruditzen zaiturrengoan Ibizara, joango zarela igeri. Zortzui ordu igari egiten, janaria ere behar da presta, nik hor beharko nuke ere tartetxo bat egiteko siesta. Likidoa hartuta, bidea egite omen da aixa, behintzat arterik ez duzu hartu behar, bidean egiteko pixa zeren, karrera izan arren, guztiak elkarrekin talde, besteen kontra ez eta beti norberaren alde. Kontagiatzen alzaigu nola hartu diztira. Lasai, lasai, gauzak eginez, joan alda urrutira. Joan alda urrutira. Gauzak horrela, hobe egiten dira, itxasoko adibide honi begira, joan alda urrutira. Joan alda urrutira, gauzak horrela, hobeto egiten dira. Gaur omendu nagusia, zu zara Iskander, baino baita itzalekoak ere, ta adibidez Eider. Nahiko nuke kutsatzea guregan, gustoko uretan egin daitekela egan, egin daitekela egan, karrera izan arren, guztiak elkarrekin talde, besteen kontra ez da batez ere, norberaren alde, ea kutsatzen zaigun, nola lortu dizdira, lasai lasai joan ez gustoko uretan iritsi algara urrutira, pertsonen gaitasuna garatuz, norburuarekiko kontuz, gaur omentzen dut kantuz, da ageri, borondate ugari, zugan igeri, pertsonaren gaitasuna garatuz, norbere buruarekiko kontuz, gaur omentzen dut kantuz, da ageri, borondate ugari, zugan igeri, pertsonen gaitasuna garatuz, norbere buruarekiko kontuz, gaur omentzen dut kantuz, da ageri, borondate ugari, zugan igeri, da ageri, borondate ugari, zugan igeri, beraz gaur, zorionak zuri, pertsonaren gaitasuna garatuz. Aupa Iskander!